bada demora pixka lanean hasi ginenetik. Ia bi urte denera. Hala, martxan jarri ginen, Usurbilen 1926ko gerrak utzitako oinazeari buruz falta zen errelatoa eraikitzeko. Zehazki, herriko memoriaren inguruan orain dela urte ugari egindako lanketaren ari tiraka. Eta lana erronka bezain handia izaten ari da. Izugarria, sakona. Gutako batzuk hemen gaude. Arantxa, Jonma, Ainara, Arrieta, Jose Domingo, Piñas, Itxaso, Tellabide, Elorri, Itoitz, Fermin, Mikel, Manu Aramburu, Maialen, asko gara proiektura batu garen voluntarioak. Eta gehiago izango gara ziur. Bakoitzak gogotsu heldu digo bere egin beharrari. Guztiaren gainetik Usurbilgo herriak jasandunaren inguruan lan egin eta hurrengo belaunaldiek gertatu zena ahaztu ez dezaten. Voluntarioen lanaren gainetik azpimarratu nahi genuke bidean jaso dugun usurbildar askoren laguntza. Guztiak aipatu ezin handia izan da guretzat Simona, Teresa, Ana eta beste imat herritarrekin gerraren oinazeaz, oroitzapenez eta sufrikarioaz jardutea. Jadanik gurea denona ere baden memoriaz jardutea. Ezin dugu aztu ere Udarre ikastolaren atxikimendu polit eta unkigarria proiektuari. Hau guztia helburu nagusi batekin. Lehenik memoria horren lanketatik Usurbilen zer gertatu zen jakin, bigarrenik memoriaren aitortza eta erreparazioa pausoak ematen jarraitu. Beraz, eskerrak eman nahi dizkiogu proiektu honen zenbait ertzetan zuen aletxoa jarri duzuen herritar orori. Zuek gabe, hau guztia ezinezkoa litzateke eta. Humiltasunetik, baina ikus mira urruti jarrita eratu dugu Usurbil 1936 oromen historikoaren aldeko elkartea. Bordatxo, Zubieta mendi eta Andatzako lubakiak, erakusketa, omenaldi gehiago, liburu edota dokumentala. Urrengo hilabeteetan hainbat ekimen garrantzitsu jarriko ditugu martxan. Izango da non parte hartu eta zer antolatu. Beraz, anima zaitezte eta egin dezagun bidea elkarrekin. Zor zaielako, iraganeko, oraingo eta etorkizuneko usurbildarrei. Izan zirelako gara eta garelako izango dira. Gora Usurbil eta gora gure memoria.